izaki beti dugu esklau izateko arrisku eta gaur ere gauza askoren esklau gara izan gara ba, azteko izan gara kontsumo gizartearen esklau, entretenimentu behar zentzugabearen esklau, jo, gauza materialen esklau, gero izan gara baita ere ideia errexen esklau. Gu gauza batzuk alde batera utzi ditu. Ez ditezke egin gauza batzuk alde batera utzi eta beste batzuk hartu berriro ere lehengo funtzio berdina bete dezaten, ni babestu dezaten. Ez ez, mundu honetan babes gutxirekin bizi behar da. Babes gutxirekin bizitzeko adorea eta ilusioa garatu egin behar dira. Heldulekuen behar dira. Tartarako barruko bizitza behar da. Eta gaurko gizarte guztiak bultzatzen gaitu barruko bizitza hori galtzera. Eta, orduan, nortasuna galtzen duzunean, ba, hortxe zabiltza, eramaten zaitutzen tokira. Nik uste dut gaurko gizakiok eskalagu, deak, esaten ere, zola aina, zerbitzen, oso esateko jendeak gara uste dut. Nik errebeldia falta da. Errebeldia. Ez dut esatea jatea errebontosoa eta txoakik esaten egin ez. Errebeldia. Nik ez dago guztu jaren kontra. Hori ondo iruitz ez faldin zait, nik zuri nahezune izan dara esan ditut, ez zaiten ondo.